eta mi esker gaur una etortzea batik. Azte nagusian, joan den abuztuaren 12 gabeko ekaitzak eragindako txikizion ondorioz, laguntza eskatu behar izan genuen Donostiako Kiratok. Erantzun paregabea jaso genuen unean bertan eta baita gerora ere. Aste batzuk igaro dira jadanik hori gertatu zenetik eta gaia jorratzen aritu gera, eta horregatik gaur hemen egoeraren bilakaera zein izan den azalduko dizuegu. Gaueko bigarren kontzertua aste hartzela ekaitza sartu zen. Horrela, segurtasuna bermatzeko autobabeserako plana martxan jartzea erabaki genuen La Flamenca. Gunean zegoen jendetza lehenbailehen ateratzeko. Une horretan, lanean ari ziren piraten laguntzaz eta bertan zegoen jendearen prestutasunari esker, minutu gutxian ustu genuen gunea. Handi gutxira, segurtasun neurrietan lanean ari ginen baino ez genbiltzan inguru horietan. Suitzaileak eta ertzaintza heldu zirenerako erabak hutsa zegoen kaia. Segurtasun neurriak eraginkorrak izan ziren, eta ondorioz kalte material larriak besterik ez genituen jasa. Hala ere inork ez zuminik hartu eta hori da garrantzitsuena. Hori bai, gau gogorra izan zen guretzat, gehien aurrean ikusi genulako nola izeak eta euriak alokatutako material guztia txikitzen zuen. Agertokian kalte handiak egin zituela jakitun ginen. Urrengo goizean egoera zehatzago aztertu eta kalteak neurtu genituen. 80.000 euro baino gehiagoko galera izango genuela estimatu genuen, baino hala ere, ondatutako zenbait tresna berreskuratzeko modua izan genezakela ikusita 80.000 euroko laguntza eskaera egin genuen. Kopuru oso handia da inundik ere, kontziente ginen hortaz, baina material balio txugari zegoen kaltetuta. Adibidez, argiburu mugikor bakoitzak 5.000 euro balio du eta 8 genituen jarraita gau hartan, 80.000 euroko Yamaha PM5000 soinu maila erabiltzen ari ginen. Bertan genituen PS5 monitore eta prozesadorek 7.000 euro balio dituzte. Beta 87 mikrofono inalanpiko bakoitzak 1.200 euro eta abar, material piloa genuen. Kontua kontua, aste nagusiarekin aurrera egiteko erabaki hartu genuen ondoren borduetan. Geroztik, egoera erabat bideratuta egon arte, itxaron nahi izan dugu, bilaka erazten izan den azaltzeko, barkatu beraz, luze dut bat eztuen. Azken aste hauetan, zenbait galdera sortu zaizkizuela badakigu, esate baterako, aseguruen inguruan zenbait zalantza sortu dira. Jakin dezazuela edozein ekitaldian zoratzeko ezinbestekoa dela aseguratua egotea eta Donostiako Piratek zorroztasunez betetzen ditugula baldintza guzti hauek. Gure lehentasuna jendearen segurtasuna bermatzea da eta horren araberako aseguruak ditugu. Dena dela gisa horretako aseguruek ez dituzte jasandako kalte materialak estaltzen eta horregatik egin behar izan genuen laguntza eskaera hori. Egoera lat honen aurrean jaso dugun babesa zoragarria izan da, azkezik. Era desberdinaren egindako ekarpenak izan dira, eta hoiei esker ia lortu dugu gau hartako kalteen kostua estaltzen. Alde batetik, kontu korrontean 20.000 euro inguru jaso ditugu. Bestetik, ostiraleko kontzertu solidarioan gutxi gora bera 3.000 euro bildu genituen horretarako propio jarritako kuboetan. Horretaz gain, Donostiako Piraten material pila bat saldu genuen aste nagusiko azken egunetan, normalean baina askoz ere gehiago. Ekaitzaren osteko egunetan egitarauko ekimen guztietako parte hartzea benetan zabala izan zen ekonomikoki ere nabaritu zena, eskerrik asko ere. Hau gutxi balitz, hainbat langile tresneria teknikoa lehortzen eta konpontzen aritu da, besterik gabe guztitako materialaren dirua eskatu ordez. Hainbat musika taldek elkartasuna adierazi digute eta ez dizkigute eskainitako kontzertuak kobratu. Soinu eta argi enpresek ondatutako materialaren kostuaren parte bat euren gain hartu dute. Mila esker benetan. Bueno, laburbilduz, egoeraren larritasunaren araberako erantzun sendo honi esker, beste behin ere argi utzi dugu guztion artean, auzolanean, edozein egoerari aurre egiteko gai berala. Eta horrendik ez ditugu lan guztiz osatu, baina bide honetik goaz. Honen guztiaren ostean mugimendu gisa asko ikasi dugu. Eta jakin badakigu, asko ikasi dugu, eta jakin badakigu, halako egoerei aurre egiteak indartu egiten gaitu aurrera begira. Mil esker berriz ere era guztietako ekarpenak egin eta mugimendua babestu dezuen guztioi. Besterik gabe izan pirata.